gure kontsuma nahiko automatikoa da, pasiboa, baina horrek ere eragiten du gure defentsak nolabait jaitsi egiten direla. Bai? Pasiboa denez, ez duenez gure jardun aktiboa eskatzen, gure jardun kritikoa ere, gure espiritu kritikoa ere jaitsi egiten da. Bai? Eta ia edo zer gauza irensteko kapaza gara. Gainera, badago joera bat pentsatzeko ikusentzunezkoetan jasotzen duguna, bai telebistan, YouTubeko bideoetan, iragarkietan, hori guztia banala dela, ez dela importantea. Zergatik, entretenimendua delako batipat. Bai? Orduan, horrek ere egiten du gure defentsa jaistea. Total hau tontakeria bada, entretenitzeko, denbora pasa hutsa. Bai? Hau da, nik etengabe ikusten dudan gauza bat, nire inguruan ikusentzunezko komunikazio irakasle bezala ere,